Busturialdearen hazkundea gaurko bide inkontrolatari jarraitzen badio, laster ikusiko dugu bere itsasadar zoragarri hau zatzadura maila larri baten sartunda. Hondarrak beltzez zikinduko dira, ura berdetuko da eta arrantzoak kalte handiak hartungo ditu. Bizkaian, gizonaren ekinak, toki guztiak hondatu egin ditu eta osorik desegin. Adibidez, Somorrostron egin da hori, eta baita ere Lamiakon, Asuan eta leku gehiagotan ere. Gaur, Muruetako padura baino ez daude, harrapatzen diren arrainetatik 150 baino gehiagok, beren bizitza zati bat kostaldean egiten dute. Askotan, arrautzak kontinentar plataforman erruten dituzte, eta gero, arrain gazteak direnean, itsasadarratara joaten dira. Lehen noten zan, karramarrue, doten zan lehen marisko asko. Doen, beri ez daulez errespetate, horren ja gauzi izkastu. Hori komendiko lekizan, bera bat imitzi errespetatia, zau errezu da kriadero bat okaue horrena. Horrena, zan esaten zoi horreri. Mariskuna, moko joian, kriaderu, doin barraetan agarra juten daue. Da arraina sartzen dira, aurre sartzen dira. Arraina sartzen da aurre sartzen. Hemen lupinek eta doradak eta dana, eta doze, karramarru zaten. Karramarru eta hori musiliadik ezpada hau. Ez da horrekin. Horrekin ez da sartzen. Da hemen doze ordutan, doze gauez, egunez, da udan da negun da beti atrabaten daure. Lehen jute zaban neguna beguna deitzesun biberu betezu, ero zelegu iten itzezu.
Claro, herri justo kerrespetaten da. Herri ju jagonen bidoke, solule jagon bida. Arrantzariek, Galizian da dako gelez, herri zuten dako arrantzariek egin, konzesinuk Obras del Puerto zeke monda. Horrek emotetxo konzesinio bat, por ejemplo, iru laguneri edo lau laguneri. Baitzen dago etxirlak, eurak imitzen dago, era imitzen dago etxirlak eurak. Dako esatibana, numerata dako eurak aparatu guztizek, da hori draga balik izan, ez dago posibilitaterik olako gauzarik ez etxeko, ez. Etxek ez dakigu arrantzari nola jako dizen. Segun neguzien, amentik amarra maustutera amen ez dago gozebe. Zuek sarritzan ikusten dozue hori itxasun alako, esateaterako loi, hortik iatik datorren papelerako bitxe moduko gauza bat. Sarritzan ikusten dozue Gara, detakizu ikusi hor dugu datorrera hori bitxe. Zeuka emate zuituzu begizu pikaten zu da, zorre pikaten zu da. Horrek izan perjudika dana, dana, peska dut arantzako. Honi mitxe bazko hamen, biztaren beste bakaba. Behu berrizu dako berto, behu berrizu. Behitu zelako intzarra dako. Igelaku, ja, kontamineta. Bilboko herri dako kontamineta. Honi monizia ez kontamineta. Hau itxitxe bat honetara gau ikustu kontamineta. Zinbida ebita hori zen. Hau dako kaltegarri zetan arantzako. Arrantzako da arantzako. Hain dako, osasun aturtzu bat, Hau dagoena da, abandonata. Hau herriz ze probetxurik, oseak, ez dago ere somoten produzinore, hone portue, hau dago abandonata. Bai autoridade konturatu bai dira, bata bestigaz konpaginen bidabila. Dona betortidako lantxinen, zedan obizi bizuketa. Zamen barrunda usartun dedadeko gizonak, inore ez dizena kapazuteko. Itxasadarra aprobetxatzeko plangintza bereziaren lehen partea hondartza artifizialak egitea da. Busturia eta Zugarrita bitartean inmobiliaria murueta izeneko entrepresa batek egingo lituzke. Baina plangintza hori ezaio herriari gustatu, eta gauza bategaitik batez ere. Hauze dino esate baterako plan horrek. También hay que señalar que estas nuevas playas, con sus aparcamientos correspondientes, suponen un cambio notable del paisaje tradicional de la zona. Por ejemplo, el rellenar el canal que corre detrás de la isla de Chacharramendi y convertirlo en un istmo, con su carretera y aparcamiento, supone una alteración importante de la situación actual que puede provocar protestas o reacciones emocionales. Será preciso ponderar bien estos factores antes de acometer las obras. Playa artifizialik ez da biharamen, euro playa dezamen ikuita. Paetzu zelako gozamena dan hori plaizitxo munduntxako txo, honetxako bizkientzako. Basauritik, Amorrebitatik, Gernikatik, edo zeilegutatik zema jente datortzu. Eus artifizial naturala. Proiektu honek terreno publikoak zikatu eta okupatu egingo ditu. Kanal bat egin Astillero Muruetako barkuak ateratzeko, eta hondakinekin hondartza artifizialak. Eta dena diru publikoaz, geure diruaz. Gero, toki honetan etxeak, negozioak, portu deportibo partikularrak egingo dituzte betikoentzat, dirudunentzat, ez herriarentzat. Badirudi, Bizkaian dugun errekreo eta jolas lekuen eza honekin bakarrik konpondu nahi dutela, baina orduan Busturialdeko ekilibrio ekologikoa apurtuta geratuko litzateke. Zeren arazu ondo doi, osake, asko dago, osake, kantiadetxu dago, osake, zezango zat, baina, horixe zera, oin ba fastiditzako gitzu, osake, txartemingo gitzu horrexeke dragiek, imin joskunak ontxe, behilebete terdi direko dauela esan dozkue, eta txerlerik ez du lokiko, dana galduko dozkule. Da, zerape, bai, karramarruk eta dana kenduko deuela zerien. Horre botaten dozkule loize guztize, dana tapaten dozkule basagatza guztize gaz emitzen dozkule. Da, enterratzen gariz geue juteko pasateko lekure.